ya están ya. Isasiko gea. Gaurko bira. Bazen. Etapa aizetxue eta gitezar entzungo den bide gurutze honetan ez dut jarretik hortik, zati hortik egiten da buelta Sarabe atzetik eta Iturmendi, Bakaiku eta inguru horita ematen gaitu orduan, guk hemendik jarretiko da. Neska txiki guedi joan lakutik. Pixka eta zarra bendan egin. Pasako zaio. Aurra zaituko dut, aurra esago galtzada dau markauta eskubia hartzeko. Oza iztea.
Hala, igota izortzixe. Segiza izortzik, ala, argazki atakoet eta ikusingo da nundi den. Hemen errekatxik pasauko dugu, eta hemen hartuko dugu bidetxo hau. Eta egunon. Eta hemen ja, sartuko beha, bidetxo hau egiten. Berez garai bateko galtzada da. Bakarrik, bueno, ikusten dezuenez, urtzen poderioz, ez da lingo zen, mendipistak atatzen, bueno, hemen geratzen dena hau, tramontan. Hemen galtzadako sarrera irudia. Hemen ja pixka bat notatzen dira, garri gaur ostokin da ez da asko entzemango ostozana estali egongo da. Baina tira, aurkituko da bidea. Hemen baita ere pixka bat historia nondik norako historia. Irakorren ebazue, pausei eman dago. Lehenago mandatzainen bidek, lehenago autobiak. Hala, hemen ja, tipitapa goruntz joko dugu, bale? Urrengo bidegurutzea ikusi arte. Baina ostoz estalita da eta ez da ondo antzemango bidea. Bidea bai baina, bueno, harri eta zartxo baita antzematen da. Baina tira. Ikusten dezuenez, Zurigorri zen marraztuta da. GR-322 da, Bernoako bidea. Hemen ikusten da bidea erdina zoite gatea eta garea, zike, garai baten bota ingo zen, baina gaur egunen plazerreako dan nola da bakarri bidea. Hala. Eize. Oazen gora. Tipitapa. Balizauta. Segi. Zenbait lekutan mendiko pistakin nahasita dago galtzada. Eta leku batzutan oso leku estu bakarrik geratzen da. Markauta da eta galtzeko arriskite.
Ze alfombra, hemendik, Katixa. Bidea hemen dira. Hemen ere pusketeak enduta, benetako hasierako ibilbidei. Hala, batzen aurrea. Tipitapa. Aldi txiga egin dugu, arnaz hartzeko, hortxeken du, berotzen azten jata. Hemen ikusten da, galtzada hemen, pixka bat indizan. Eta rebueltak eta hartzen zitzen. Hor gurdi bat marraztuta ikusten da, zuaitzen. Argazki bat ateko izan. Eta guazen. Baina noa zoat, Maitea? Gundi zoat? Bale, horre txoiazu, ni bidea zaitu berdet. Atahu hartzezula? Txoinor. Hala, sí. Ez da gurdi bat marraztuta, txerri. Ez gurdi bat, urdinez. Altura hartzen egea, urra zanparen. Venga, Maitea, hazen gora tipitapa. Ja esetan hasi gea,
Hortik nola pasatzen ja? Lasai, bideago duta. Hor kurba da gaina eskubia. Zia, pasabar hortik. Hau nahita jarrita da gaina. Bueno, ez dakit nahita da baina. Hena eskubia da bintzen, Venga, Matxea. Erdi etorri, Matxea. Lokatze euko zuta. Zanean izartu. Oie biziak uste. Garri ikusten da hemen, errebueltak. Hola zien. Jatu nahizu? Bueno, agaz pixa hartuko da. Zaituko dugu. Antxe ja, Urbasa eta inguru horitan, altura hartzen. Eta gu hemen, galtzadan jarretxiko dugu. Eta gamo bat italdu gabe biliko dugu. Zati hor badau bidegurutze bat jartzen du Bernoa zuzenen edo intxuzburu ezkerrea. Eta Bernoa juna idonak bat zuzen jun berro. Baina, bueno, mundu guztie normalen intxuzburu ezkerrea hartzen du. Naiz eta galtzagak aurre egiten du. Guk ingo du intxuzburu jun, eta gero Bernoa jetxi. Lepoa, Bernoko lepo horta, eta handi, atan dolea, Etxiko gaia. Ninoen tramotxo bat dau, nahiko laue. Dena da, ostoz estalita dau, zeti hemen nahiko biztara dauta dau, altzada. Pentsatzenik, aldapa hondik ez da honetan, estropea zurra hori gutxigo ingo dala. Horregatik gain parte honetan nahiko ondo dago. Erosio gutxigo dago, eta... Bueno, hori ni pentsatzen, ez da arrazoi ematengo da, segurazki, baina. Tipitapa. Hemen garbi da guztoz. Galtzada barri falta die behin. No, kartaboiak indatela hemen kurbak egin da. Kartaboiak dira. Regla angelu jakin bateko regla batzuk. Ikasiko itxizu eskolan. Eskuadra eta kartaboia.
garbi, galtza da. Pentsa hemen mandazaiek nola juten ziren. Olio hartuta edo nafarrotik ipizkoan. Eta gero bultan etorriko ziren bat, eta jarraiek hartuta edo jaio bat hartatuta edo izango zapizik gorra. Garai hartako garraio barik hartazainek hau da, ja izetxua, rapado maila. Gure aurretia bitu dienak, ez? Antxe da bide gurtzea. Ha? Oso nahi nezu maitea. Ikusi, zio zu ezerrein da ondo, aspertuta junin da, Orduan, hemen ikusten dezuenez pista bat bezala dago. Baina pista hau ez da hartu behar, hemen seitu behar dugu hemen datorren hontan, Zati ematen dut pista bat daula, baina ez da, eta hemen gora esiago besta bat dago, Txusburua markatzen duen bide gurutzea jauko gain. Eta bernoa juna jonak zuzenen, zuzen jarretu beharko da. Baina guk intxusburu hartuko dugu ezkerrean, bale? Harri jendea daula hemen da etzen nahi, bate. Batu orduan hemen moztin dut, Bale, orduan. Bideoan garri gatzeko, Hortik etorri geha, mendik etorri geha. Hone hilatu geha eta hemen bide gurutzea dago, Hortik juten da bernoa, zuzenen. Baina gu hartuko dugu ben ezkerreaga, Mendik intxusburua jutea. Hor, hausita dago, fletxa, orduan bano. Beti hoten da bat emate majoa da nata. Orduan guk, hortik gora ingo dugu, eta gero intxusburutik behize, bernoa jetxiko ga, eta gero atauna, bale? Hala, zen nahizu argazkie? Nun nahizu?
Hau ez da oso politia metxe. Goran hartuko da. Eta tramo hau ez da oso politia. Hemen haukiatu ingoetik albidea, zati hemen mendibidea da egurrezalek eta ausitakoa eta hemen gehiatu ingoet, dole? Gero jarriko da bizte, gora inguratzen egin piztuko du. Bueno, pista hontan gatoz, nahiko itxusi da, baina tira. Eta hartzeneko tramo egiten egia, hemen bidegurutza dau, guk ezkerreko hartuko du. Hoi da behera ez da egin jotzen duen horrek. Orduan, gu hartuko dugu hemen ezkerrekako hau, Hala. Bueno, tramo hau dijo dia dana. Boi, kamioiak eta guztale gateatako direkin, ez da oso politia baina tira. Ja, aldapaz goraka asko ez egiten. Muntxizburuko txantxorra bat, 3 metroa, holako bat. Hemen ja gainen, eta malda egia. Apenas. Jende ez dago ez moztuko bidea. Eta kasualidadea. Aurreko talde zikona. Nekin ikasiteko batzen arrazoen. Ui. Ja, txindokian. Ui, txindoki izango. Han. Eta kamara gantzematen. Zaitazte hor putxarri. Hori intako dorrea, bueno, ez da gambo, ez ditut nik aralarko mendik osondo kontrolatzen. Hori dauket, kasi beharrekoa. Bertako izen da, kanpoko gobeto jakingo da. Totxik ez, kodatiako esango lehen bezala. Totxik dauek, bat ez patoka baina. Eskerretik mentia, esker, batixea erditik. Ez pasau, hombre, hemen eskerretik etorri. Ba, pasau nahi zundekutia. Hala, honek kaso izteken. Zipitzike. Enpresak alatza da ina. Bakan asko da hemen metia. Ui, hau zerbait izango ba. Hemen, azar zotea. Txentxorra hola duteko hemen. Monumentu bat da. Azar zotea hemen. Beha, hemen besta bide xur bada. Hor, zotea ez da. Bai. Zerbait izango zen. Hor, harrik xapalak eta badar, Hore trikuarrin bada izango da, baina ez dut ikusten zer markauta daunik. Zakit. Da xente jende biltamen, Baina asko biten dut. Bai, hortik etozen,
Hor askokin gurutzau geha. Jende askokin gurutzau gehala. Ez, geho, behir aldea eta un aldea. Ez da hala, guazen behizeri ja. Boi? Raroa da. Eta hau. Zer jarreta bat? Zer? Aldamenetik pasadik, Ez? Ben pasado zaitizke? Ja? Zailenetik zetago? Me jendea dau, itzakuna, jale? Bueno, nahiko lasai bat da. Hiru aldi. Bueno, lasai juteko. Bueno, hoi ondo egotea. Ordu beteko bat, ia tontorren gare. Eta zazpi urteko alabakin. Orduan, bueno, jende jakiteko gutxi gora bera. Egin garri da. Nahiko erret, batxan batzuko badale, baina tira. Este munduko ez arrez ez. Hasta ondiko pasarin ezten eranen. Ailegatzen egiga. Orduan, hortxe bideguretzu hortatik 50 metro aurrera egon Txusburuko gaine dago. Momentu azten berta ingurako eta gero atzein da bizi eskubia bera Berno jetxikoa, gala? Jendea norda, jatzen bat. Bueno, hala, oida, handik etorri egu, hantxe dago bidegurutzeak utzi dena lehen hau. Hau da, Txusburuko, gaine hortxe jartzea dela, baina hemen koetea edo hemen dago, Guk behize hautza egingo dut, eta gero bera, baina hemen ikusi izazuen hortio bueltan, bueltan, atango gainek die, Urmuga edo hoi da, gainoi. Hemen dietortzen da. Han aten, aizkorri ikustu zuen, sentispiritutan dau, Ahi die, aizkorriko gainek eta hor da, ataun. Eta gu guainingo da, horti bera jetxi. Ben GR amabie zaituko dut tramo baten, eta gote ezbiakoa, eta hauxe da. Txusburu, Txuspu. Eta honen Txuspu, zaten dio. Txusburu, Txuspu. Hala, bazen ba. Tipitapa. Trikuarri, Atako da. Venga. Hala. Bazen. Hala, oin bihurrik jozuk, Eta, unon. Haupe, unon. Eta urte berri hon.
Hala, hemen noen, atango muge hau da, langa hau, ikustezu? Etxitura hau da, mugea, okerrez pana hau entzat, Garren horretia bide ikusi behar duen, esan hori idia egiztauke, gaulago bat. Apa egunon. Orduan, ulertzeko pixka, gu hortik etorri geha, zuzen, arteak egin dugu pixka, gaini ikusteko. Txiko hemen dibera. Eta... ateako deu. Argazkitxo bat, argazki pilo bat atzen nahi gara, zakit gara nola gatuko da, baina bueno. Hala, oain, bera jetxiko da, tramo bat, beraka. Mena revuelta ingo dola pixat eskubiaga, bernogo lepoa eta arte. Bueno, honek ez da betzorla berezik eta kasi bideoa itzaldi ingo dugu, bale? Hemen nengo azleize, hortik jetxigea, zehar kurbainez, horre marka horrik eta jarraituko dugu. Eta eskubin bilauko dugu pista bat lehena utzi deuna, esan deuna bernoa zuzen jarraitzeko, hemendik aurrera seitu barrezua. Hoi hemen baina aurkituko dugu eskubitan, gure eskubitan nunbait azalduko da hemen pista hoi. Hemen aurrera esago edo atza esago azalduko zaio. Baina iatzen egia Bernoko lepoa. Aizeak ez du etxitzen, hemen jartzen donez, urdieneko galtzada hemen dira. Lehena utzi duen bidea hau da. Baina guiak egaren galtzada ikustea jutu goga. Osea, zeikuarria, bale?
Horre metea? Aitatxo. Pasau? Teketorekin. Pasau? Teketorekin. Zio? Inoa itximar da, Hor ikusten bezala, kaxe talde hartuko dugu. Hemen dio, hortixe, bai, hortixe da. Baina, hemen jakinaren Bernoko liku horriri argazkia da. Zeno gatixa? Zeno bat etxo? Bai? Metxe hausibe, bale? Hilakuna respetu bat ira, garriga. Hala. Bueno, bauen, kaxe talde hartuko dugu, Oain, jarretu beharko itxau. Marra horik, Gerre utzi dugu. Eta oain horikin jarretuko dugu. Guazen ba. Bai. GR da, txuri eta gorria, gran recorrido edo esaten dara. Eta PR hori eta txuriek, pequeño recorrido. Eta gu gaine barratuko. Mira, galtzada hemen nola notatzen da, ikusten duzu, zabal hemen? Nola notatzen da hemen? Hemen eskinak eta hemen. Hala, gozen. Hauain, ja, Gipuzkoan geltea, ataunen gare. Hala, guazen, tipi-tapa. Aizek igual gutxiko joko diria hemen babesago gatzea da, jontxorra pasata. Ja, entzematea gutxiko baiet. Marra txuri eta horrekin, bale? Antxe dago ikusten duzu? Zane txabola zaharren bat. Hola! Txabola bat, o borda mateo. Garai baten, Txikien. Bueno, hartzaiego, mandazaiego gau eiteko. Entxe, txuri eta horia, Beti txuri eta horikin. Jarraituko du, bai? Hemen txirrindu junitzen eta, buf. Hombre, zeina okurritzen zaino hemendik txirrindu ikusta. Bueno, ikuz. Nahi bai. Kontu zenen, oain, harri suelto betengo die eta hankea behartu be, bale? Oston azin ez dakiu zer daunda, bai? Bai. Oso ondo ikasita, bai jaune. Eroiz barba, haite eroiztazko.
Leku batzutan oso auzita dago, Bueno, erreka ez baino. Ure pixia pasatzea. Ufa, bai, ure dago batzutan bai. Kontuz, txarrista leku dauka, Txurieta horia. Hala, zer lekuk, Argazkitxo bat eta bat hemen. Kamarei ikitzekin nahi niz. Pena. Bai, ez dauke... Bai, segi. Bueno, ba, monumento jarriko da. Hala, bazen? Oso politxe. Hor kontuz, txonkati abi horretu da, bale? Mendana, harrik dana arrotuta dare. Bale, abi. Hau modun batea berreskura emarko litzeke. Harriok ez zapaldu. Pena da. Nahi zuen aurretik jutea? Bai, utziazu. Zu behi daun nun zapaltzen duten. Eta eroitzen manaiz horre zapaldu, noski. Erortzen batez? Mira, hemen ze aldapa daun. Ufa. Bengo itibera hundi dau. Oso politxe, lasaitzeko. Bueno, egin dago ez du, maite hau lehen haure. Ure dau biden, Kontuz? Xoi, bai? Oztopen ezkutauta dareta harrik eta... Ze politxe. Ze politxe da nahu dana, Hemen ikusten da. Hortio. Hor behize errebueltean nola iten doan. Marra txurik eta hori, bale? Beira, hemen oso hausita da, hemen kontuz hemen, bale? Pausoa kontuz bota, bai? Zeizeak arixa? Zetako gendu bat juzu? Bai, oix. Txurieta hori, ondo bat. Batzutan ematen du bidea dela, baina hau ez da bidea. Hau ez da bidea, ure egindakoa da. Bidea hor digo. Pena da oztoz estalita da, eta ez da... Esko antzematen, baina, hemen, zuen ez du, Hemen galtzadako asko faltadi ardin. Hemen, askotan moto bete biltzen eta... Gana txikitu jende. Baina, bueno, hemen... Txurieta hori, baina ematen da, behitze margotuta daula. Margotu berri da, txurieta hori. Galtzeko arrisku ez dauke hemen, hala? Ez da lasai hemen. Hala, hemen ja bukatu iten da, zea.
harri solte hau, zike hemen ja, lasai. Opa, ui. Pasea maitea, aldapa hundi, esten da horra. Zagit, hortik dan, hemen didan, beheti da, hemen beheti da. Hemen, hala? Bai, hemen dira. Zer? Seguro, mozzarella. Edo hemen kurba egiten da, bueno. Hemen leku batzutan, xatze harrontan, hemen didan, hortik hemendik, baina, bueno, handare, txuri hori gantz, urruti ikuspeitu da zikon bagoaz. Naiz eta hemen ez garbion, justu, zehatz mehatz, zein dan galtzadako kramoa. Mendaren harriok ikusita, hau izango da, mendixi izango da. Hauze, men ikusten da, badaula leku lau bat. Epa! Bai, galtzada hemen dago, Ea. Ondo gara, hemen ikusten harriok. Hombre, eta zuri eta hori ikusten nahi. Bai, baina hor leku batzuen pixka galdu iten zan, nun ote zan galtzada justu nundi ote zikon. Txuri eta hori, baita, zan aurrene bai. Zike, bai. Opa. Kontuz, a ber, ezkerretik inor datorren. Goma, zala. Hemen inor ez du bilago baina, bideo... Nite, inor zapaltzen duen. Bidezke sekreto. Sekreto ez da baina. Ez da batere zauna. Eta besteaga, bestaldeaga bai, bestaldeagara ikusten da, badare txuri hori, marraz. Opatx. Kontuz, Maitea? Behetik gora gutxi edo margotuta, Hori eta... ez da, handare. Behetik gora ere badaren margotuta. Tipi-tapa, tipi-tapa, tipi-tapa. Hemen han ikusten duzu. Orduan hemen pixkat eskubi egin behar dugu. Leku batzutan ez dago garbi, oztopen, naulago bidea, baina, bueno, nola margotuta daun txuri horia, da hor, gurutze bat daude ekisekin inda baita, hortik ez juteko. Hemen dira, Ez dago galbideik hemen. Oso ondo margotuta dago. Han beheran ikusten da, eta, Baiez? Pena
Oztokin dana zali edat ez da ikusten. Nengo die lekuk, seguro, garbi ikusten dana. Ara? Eitzarik? Nik uste dut perdigoitik da, zala. Perdigoiak die bola txiki batzuk. Bai biltzen die bitxo txiki garrapatzeko. Zonako hau ez, Karabela bezala. Bueno. Ez. Txuri eta hori, hemen leku batzutan pixkat ez dago garbi. Bueno, hemen ematen da baiet. Osako nune batein da, eta pixkat galduta dago. Bueno, hemen... Opa! Ostras! Ostras! Zuztarrak eta dana hausita dauki hori da. Hemen ondo markota dago. Ez dago galbideik. Ez daula galbideik. Eta hemen ez dago inor ikusiko, ez? Urkila gotxe, aie gotxek, zubitan. Aie arreo, izango bai. Atzeak amargotuta dago, bai, han ikusten da. Bai, hemen galtza da, zakpa. Eize. Argazki etako dio. Argazki txotata bardet. Tip. Baita. Hori zuria jarrekat. Gero ikusi bat, Wikilogeko traka horiek jartzen asmatzen dean bideon sartzen, no? Opa! Hain gehatingo eta, momentuatan. Bueno, buka bintzat petxuko kamarea GoPro zena, así que, bueno, hemen bide gurutza dago, ez konfunditu, markauta dago, Bera gatozela, ezkerreak hartu behar dago, bai? Horra jatzen zea, bera hartu partez, ezkerreko bidea baztuko dago, hala, guazen, segi! Galtzadare antzematen da. Bixa fijauzko antzematen da. Arriabak hemen natural ez dare jarreta. Izaki jarretxa. Zenbeize arrasto hori eta txurik garbi dara. Ez horretik maitza. Bera, bide badu, baina, bueno, egurtzalen bidea bada, edo guk hemendik, garri ikusten da, zerroi bazala, soleko politik. Tramo hau oso politik da, bai, o... Bai.
die, haiek eta. Kamera guztiak Opa, zoom batea. Oso leku politia gatoz. Ese pare bat ditu oso politiak. Hau gehatik met. Hala. Guazen bera, argazki parea eta teitzeuta. Horti bera zeitza. Eta ja, tontorrak nun zituen, alturetan, Saltxe mendita, bueno, hori ez da izen dien. Hori gondi saltxe mendita izango. Altzada garbi. Egin behar eta hobeiz etxerrendun. Berri Supermanen aiteko. Garri. Oso politia di bazarrak. Oso jende gutxi biltzen da. Oso gutxi. Batez esago nuke. Ezkarrea segitzeko esaten dio. Baina, garbi dago. Hortzik ez dago bide gaina. Zema metro jotxi ditun, Henda uxiltasuna. Aizeik ez da aitzen hemen. Galtzadea gehiago da, kontxarbota. Dana galtzada da. Oso politia gizan. Ez da nina ez emozionatzen dana leko egin, baina bueno. Esan ba ezpaete momentuz, nahi asko guztain zatu nintzen. Eta pentsatzea gaina, garai baten nola ebiliko ziren hemen, mando egin da. Leheneko kamionero garraiolarik. Kurba, beizarrea. Bueno, hametxe, mozpin bat, eta horrexo gozaitxuket beizarra bat. Bueno, hemen bagatoz behera, markatzen dio eskubia dela, orduan pixkate kontu pixkatekin, honbardeo. Menoain sasikin dao, eta maten do bideo bagarri daula, baina sasik ez baleo, ekiz batekin markauta dago, baina tira. Hemen dibera jarraituko du, bale? Hemen bideo ontatik gatoz, eta hemen kotxeek eta egurzalek eta indako pistatati, baina kontu zetio, hemen horti da bidea, ikusten duzu, Orduan, hemendik desbioi marga bidea utzi behar dugu, bideoi, eta zeitu behar dugu, gure bideo originala edo galtzada hemen da. Ja, asko zulauta da hemen, urek eta aberia hondi egin ditu, baina hemen dihun bat da. Hau da bidea.
Kotxe zaiteko ez noski baina. Zulo hondik eta ere kontuztu. Baina, tira. Segi. Kontuz horre, zulotan eroida, metea. Ez taldea pasau igual. Ez, segi. Ze zulo hondi daren hemen. Segi, gatixa. Galdiko zulo. Baina, bueno, galtza dauda berez da. Bialdetatik markatu da. Hemen harrik kentzen jundie, eta gure deseiken junda, zorue. Leku batzutan kontuxia marjun behar, baina tira. Pasatzeko arazo ez da. Eta eran behaldiko ebi ginda ere, zike ikustuzue, ala ere ez daula alako arazo espezialik. Leku batzutan bai daula xate koskak eta urek aberik linda. Mentira. Jarretiko dugu. Zegi gatze. Iopa. Mini gatzo, vale? Xo. Iopa. Ui, lehena esan manoa, kontuz. Kustezue, leku batzutan. Bueno, ez nahi zeroi. Zeroi, ez du nahi eroitzeik, beste bideoi utzi deuna hause da. Hemen digindu pixia bueltat partarteko paso aukentzeko. Nahiko ezkidare hor harrik eta. Hala, jarretik da. Horre badau, bide xur bat, nabaitia emango dorreke. Bate jaingo. Zepitapa. Zago bidea oso ondo gau, ha? Egurra atatzeko bizta bide batzuk indat. Bai, limuri egatzen diarrik, kontu pixia dibile bat, baina tira. Pasatzeko arazoik ez. Uste berri pixa behandu hasi behar dugu. Bazkaria. Bronka botako dute etxen. Gaur da, 2023ko urtarrilak bata. Bazkaltzea guatz. Ergonea. Hemen kontuz limuri dara herri, Zerta limuri? Limuri txarrizta lekuk. Irristagarri die, limurie, bueno. Limurie, guetxen limuri esatea. Opa, kontu zankea sartu beharritarten, bale? Mentxerrindun, eroitzen, ibili nintzen zeti. Asko erristatzen da.
Men ibilita dare kotxego, motogo, ganban aitzen. Pena da, galtza da, hola txikitzen. Edo dana txikitu ite, hola. Txiki. Txikitzen. Tira. Hala. Guazen. Tira, bideo hontan gatoz goiti bera. Beti txuri hori jarraituz. Eta hemen bilatzen gara marka honekin. Han, gezi ez ezkoa bezala, hemen ezkerrea markatzen dio. Orduan, bide xurra guazten du, bale? Hau da galtzadea. Hoi, ekiz batekin hortik ez. Hemen, uruntzeak ore, handa uzken markak. Horrez, hemen. Tir. Guazen aurra. Bide oso atsegine, oso gutxi ibili, hemen oso jende gutxi biltzea. Oso jende gutxi. Egi izan hemen digora nahiko aldapa dago, Gu goiti bere jenege, baina beti goraka... Itxuz buru egitzeko behatziren da 43 metro markatu diu, eta gargoi nahengoa 250 mar, edo gehiago, ez da gizona metro dozen, metro batu bai, orduan bueno, gogoz, plazerragatik egin du, ez dira egin ezkarrago juteko, epa, tipitaka. Jenden arrasto egimen. Gu bagarrik. Lehen hau, bi kortzo, bi pasantzi ditu zai urrutia. Katixa? Bai. Zai, zartzen. Urrutixa marzan da. Korrika ikusi jo, baina... Uste pasantzi izango zela. Urrutiaren nahiko ondik ematen zuen. Tira. Nahi mi... Nuke esango... Zehatzme. Hala, zai jingo dugu gestan. Bueno, hemen gatozgu bideo hontan egizan parte hau nahiko ausita dago gurekin da. Hemen aiatzen geha, hortik segitzen do pistak, hortik kaxeta ateatzen da. Gu jungoa borda hontatik, bai? Hemen besta bide bat dao, baina hau ateatzen da mandabitako zubia. Orduan, gu hemen ez geha jetxiko, hemen dik ez, mendigatoz, eta ingo deune izango da, borda hontajun. Segi gatixa. Borda honen ezkerretik jungo ge. Eta atxurrenea teako ge. Beltxo asko borda goztak nola oseitzen zain. Hortio, pistoi berdine da hortxio esan dizutena, atxurrenea gazten da hortik. Mandabita barkau, hoi da mandabitako bidea. Gu hemen ezkarretik, atxurrenea gatxiko gaia. Nahiko txukun dago hor dago, xeat zainduta daula, Mateo? Udan da etortzen bazea bintzet, dana belarra motz-mozin da, eta dotore zainduta dotea. Gu hemen dixago. Nahiko txukun, borda. Zuta, zainduta dago, Sasik eta batez, da. Buiz, haize pela, ez? Eta hemen, hitz. Egoia.
Eta hemen aprobetxatuko dugu. Pistontatik. Hordiko ja, kaxetatik datorren. Errepidea. Kaxetaen aurreago da. Errepidea hor da. Guatz, errepidetik paretik. RK eta errepidea. Hemen dixi jongo. Tipi-tapa. Eta hemen momentu baten bazeon, eskubia beherak gain bargenduna. Mira, ja, atxurrenean da. Atxurrenean da. Hautzatako da. Momentu baten hor behera ikusten da piztea nola dihon. Hor hartuko da. Zuaitza eta baino dana itxusi, garbitu beda utzita eta txonkortzita dago, izan. Zeize, abistu egon nahien? Jodet, behakak inagoan. Eta guk bidea utzi eta honea ingo du, bai? Ba, guaz, tipi-tapa, Hemen altzada leku, Toi da, kaxetatik datorren bidea. Bagarrik bai, urten poderion asko hautsita daula hemen. Zekena da, atzeneko tramoia galtzada dan edo manda bitan bukatzen dan. Hortaz nahi ziur baino, tira. Hemen bidea daula, betiko bidea. Oirela da. Bidea bukatzen da orduan txeroiza? Men kontuz harrik solte egongo dieta kontuz, bale? Hemen dit ez da jende asko ibiliko. Zat iruditzen. Ez da bera oso zapalduta. Ez da asko zapalduta, ez? Eta? Bai. Baina usten da mendika jatzeko. Bidea da. Berea izango da horko belartzari, Baina hau. Ez da baimenik eskau barrik. Hau ez da pribatu, hau danona da. Kontuz, bale? Irristako radareta harri batzuk. Sagarra bate bildu hemen ustalduta. Ja.
Behiroita. Hemen bidea eta errekatxoa eta dana daren ahaztut hemen. Vale, errekatxoa. Bueno, errekatxoa, ure. Ia hilau galako. Ben kontuz, zulon sartu behankea, bai? Hor kontuz, Bai. Errepide. Bai. Hala, zibilizazioa, Garri bateko bidea. Hemen ja, kontrako zentzu nina idonak. Hemen dio da. Hemen belartzari mukatzea, hemen dio. Hemen dia, atxurrene da hor. Kontuz, maitea. Botazazu makila ezarrek. Epele-pela da baizea. Aztar politik. Lasaioteko. Sugaleko ezan hau lehena baintzat. Baina... Sugaleku. Zer da sugalekua? Sugulkaten duen tokide. Ba, xe. Jarra. Hemen ollo. Uy. Qué susto. Bueno, ez. Esan ditun, eta hemen hori okustero marrun horretan atzuketa. Hemen ja. Hiru ordu, 21. Oinez, oinez egin deuna. Zerbait janda gehatuta gehiago iraunda. Hemen atxurrenea jaua. Atxurrenea. Hemen dira errepidea eta hortik etorri geha. Nik atxurrenea jarraitzen da. Mendio, errepidea. Hala, eta bixi ezan, hortik ezkerre jarraitu daia, sarotei aldea, tatza. 300 metroa.